Egunon, gaur kromosomak ikusiko ditugu, ze atalak dituzten, ze motak dauden, baita ere zer den kariotipoa. Dagoeneko, badakigu DNA molekula helize bikoitza dela, nukleotido kate bikoitzaz eratuta, eta kaso honetan, gure zelulen nukleoan, DNA helize bikoitzori, proteina batzuen inguruan biribilkatu egiten da, proteina horiek histonak deitzen dira, eta sortu egiten dute errosario itxurako egitura bat. Hain zuzen ere, egitura hori DNA eta proteina hauek elkartuta, kromatina izenaz ezagutzen dugu. Baina, beti zelularen nukleoan DNA ez dago kromatina eran. Batzutan, egitura hau behin eta berriz biribilkatu egingo da, trinkotu egingo da, eta sortuko da egitura handiago bat eta bereizgarriagoa. Eta hori, hain zuzen be, izango da kromosoma. Beno, zeintzuk dira kromosomaren atalak? Kromosoma tipikoa, zelula ugaltzen hasten denean ikusten dena, isa forma eukitzen du, eta lau beso eukiko ditu. Luzeran dauden bi besoak elkartu egiten dira, eta osatu egiten dute kromatida bat. Eskuineko kromatida eta eskerreko kromatidak dituen informazio genetikoa berdina da. Bai? Eta kromatida biak elkartu egiten dira zentromero izeneko estugune baten. Bestalde, zehaztu behar da, kromatiden amaiera hauek telomeroak deitzen direla. Beno, gizakiaren zelula batetik atarata daude kromosoma guzti hauek. Konturatzen bazarete, elkartuta daude binaka antzerako egitura dutelako. Eta denetara baditugu 23 pare kromosoma. Konturatzen bazarete, 22 dira, 22 pare dira berdinak, horiek dira kromosoma autosomikoak, eta azken parea kromosoma sexuala da. Bi aukera daude, izan daiteke biak berdinak izatea, isa-isa, edo desberdinak izatea, isa eta i. Kaso honetan biak dira, naiz eta okertuta egon, parekoak, beraz isa-isa izango denez, kromosoma guzti hauek emakume baten zelulatik atarata daude. Kromosoma guztiaren multzoari kariotipoa deitzen zaio. Eta konturatzen bagara, kromosoma pare bat edo zen pare. Hartuta, antzerako egitura dutenez, kromosoma homologoak direla esaten da. Homologoak zergatik? Gen berdinak eramaten dituztelako. Naiz eta kromosoma bat guraso batetik heredatu dugun eta bestea beste gurasotik. Beraz, kromosomaren gen baten zehaztu egiten bada ilearen forma, leuna dokizkurra, gen hori egongo da kromosoma homologoa bi hoietan. Gertatzen dena, bertan egongo den informazioa, agian ez da berdina izango eta baten kizkurraren informazioa egongo da, eta bestea ile leuna lisoa eukiko dugu. Gure zelula normalak, somatikoak, esaten da diploideak direla. Horrek zer izan nahi du, bi N kromosoma ditugula. Hau da, 23 pare kromosoma ditugu. Kromosoma homologoak ditugu. Baina gure zelula guztiak ez dira diploideak. Gure gametoetan, kromosoma kopurua erdia da, eta kasoietan esango dugu
gure gametoak haploideak direla. Hau da, kromosoma homologoetatik bakarra egongo da obulu edo espermatozoidetan. Ikus ditzagun kromosoma motak, badaude lau mota nagusi, metazentrikoak, izango dira zentromeroa kromosomen erdialdean dagoenean. Beraz, lau besoak luzeraz antzerakoak izango dira. Submetazentrikoen kasuan, zentromeroa ez dago erdian eta horren ondorioz, bi beso laburragoak izango dira beste besoak baino. Akrozentrikoen kasuan, zentromeroa neko hurbil dago telomerotik. Eta beso bi labur-laburrak dira eta beste biak luzeak. Telozentrikoen kasuan, zentromeroa ia dago telomeroaren ondoan eta praktikan badirudi bi beso baino ez dituela. Lehen ikusi dugun kariotipoan, hauze lehenengo izango litzateke beraz metazentrikoa, bigarrena izango litzateke submetazentrikoa, adibidez, hau izango litzateke akrozentrikoa, eta beste hau izango litzateke telozentrikoaren adibidea. Beno, badakizue, zalantzak baldin badituzue, klasean galdetu. Eta orain, agurtuko zaituztet, isa eta i kromosoma pare honekin agurtuz. Agur!